Hementxe dugu oso ezaguna den elementuen taula periodikoa. Izatez, Dimitri Mendelejevi okurritu zitzaion lehenengo aldiz, elementuak ordenatzea bere pisuaren arabera, bere pisuarekin. Gero eta beherago joan da, elementuen pisuak eta handiagoa dugu, eta horrela jarrita bai ikus dezakegu elementu hauen ezaugarri kimikoetan periodizitatea hauz. Izatez, hementxe dagoen taula periodikoaren bertsio modernoa dugu, eta hauze ez da Mendelejevek garatutakoa. Hementxe esate baterako daukagu, Mendelejeven lehenengo zirriborroak, hementxe jartzen zituen ikusten dugu hidrogenoa agertzen dela, gero litioa, gero agertzen da hementxe berilioa, orduko garaia horretan helioa zen ezagutzen. Hau da, zirriborroa, baina berak argitaratu zuen bertsioa hauze dugu. Ikusten duzuenez, argitaratu zuen 1800 eta 1979 urtean, zer esanik ez orduko garai horretan zen ezagutzen mekanika fisika kuantikorik, zen ezagutzen elementuen egitura elektronikorik ez horrelakorik, baina bai ikusi zuen, nola, berak, halako pisuarekin ordenatuta, elementuek zeukatela antzeko elementuen talde batzuk zeukatela antzeko propietate batzuk, bai? Propietate kimiko batzuk. Ikusten duzuenez, batzutan ez dira elementu guztiak ez dira agertzen, badaude lerro batzuk, non elementuen falta agertzen diren, eta bere bai aurre esan zuen, hoietan, bai ageriko zirela beste elementu horiek, beraz elementuen falta horiek zeudela. Beraz, baita elementuak aurresateko baliagarria izan zen Dimitri Mendelejeven taula periodikoa. Hala eta guztiz ere, gaur egun, daukagun taula periodikoaren bertsio modernoa edo, hauze dugu. Eta, bitxia bada, honen bertsio hauze, beste zientzileri bat zor diogu, bere izena da Gil Txaberri, ez da, esanik ez ezaguna, eta bera, ez da oso ezaguna, bera Costa Ricakoa, herri horretan bat zegoen bere ekarpenak ere, Txaberri. Bueno, hemen, ikus dezakegunez, bere pisuarekin ordenatuta, esaten ari garen bezala, kolumna bakoitzean agertzen diren elementuek daukaten ezaugarri kimikoak nahiko antzekoak dira. Eta zergatik hori, horren jatorria ulertzeko elementu guztien egitura elektronikoa aztertu behar dugu. Eta hori egiten badugu, ikusiko dugu nola, lehenengo kolumna honetan sartzen diren elementu hauen azkeneko elektroiaren azpigeruza izango dela NS bat. Hau da, guztiena, kasu honetan hidrogenen kasua, azkeneko elektroiarena, da bat S bat, azkenekoa eta bakarra kasu honetan. Litioaren kasuan, 2S bat, sodioarena, 3S bat, potasioarena, 4S bat, eta arrela. Orduan, azkeneko elektroia hau izan da, hau da, energia handiena duen elektroia, elementu horretan dagoen elektroien artean. Beraz, hau da, azkeneko elektroia energia handiena izan da, beraz, energi gutxiagorekin deformagarria dana. Beraz, elektroi ezaugarri kimikoak eta horrelakoak, energia handiena duen elektroiaren araberakoak izango dira neurri handi batean. Eta hori dela, orduan, elektroiak duen itxura antzekoa, azkeneko elektroiaren itxura edo ezaugarria berdintxua izan da, espero genezaken elementu guzti hauen ezaugarri kimikoak nahiko berdintsuak izatea. Hau da honen jatorria. Izatez, ezaugarri kimikoak eta neurri handi batean ezaugarri optikoak ere batez ere dira azkeneko elektroiaren menpekoak. Orduan, hau da lehenengo kolumna honetan daukaten azkeneko elektroiaren egitura elektronikoa. Lehenengo kolumna honi agertzen diren, honetan agertzen diren elementuak alkalinoak deitzen dira. Gero daukagu urrengoak. Urrengo honetan,
azkeneko elektrioaren egitura NS2 dugu. Berylioaren kasuan 2S2, magnesioaren kasuan 3S2, eta horrela guztiekin. Hauek alkalinoterroak deitzen dira. Gero, pasa gaitezke honetan, hementxe daukagun, beste bloke honetan dauden elementu hauetan dauden azkeneko elektrioan egitura elektronikoak, NP-n amaitzen dira. Beraz, bororen taldekoak, beste kolore bat erabiliko dugu. Bororen taldekoan, NP bat amaitzen dira. Karbonoen taldekoak, NP2. Nitrogenoen taldekoak, NP3. Anfigenoak edo oxigenoen taldekoak, NP5. Fluorren taldekoak edo halogenoak deitzen direnak, NP4 txartu esan dut, NP4, ezabatuko dut hemen, NP4 anfigenoak direnak, NP5 halogenoak direnak. Eta azkeneko honetan, azkeneko kolumna honetan agertzen diren elementuak, badaukate izen berezia, oso ezaguna, ziur ezagutzen duzuela, dira gas nobleak edo inerteak direnak. Hau daukaten ezaugarria da bere geruza osoa erabat beterik daukatela. Eta helioan izan ezik, helioaren kasuan daukagun egitura elektronikoa, bakarrik 2 elektroi ditugu, orduan bat S2 daukagu, ikusten duzuenez, geruza osoa erabat beteta daukagu, baina beste guztietan, agertzen diren elementuetan, amaitzen direnak dira NP6 bezala amaitzen dira. Neon, argon, kripto, xenon, radonen kasuan. Eta daukaten ezaugarria hori bera da. Bere geruza osoa, azkeneko geruza hori, erabat beteta daudela. Zaten beteta egon da, orduan, horrek baldintzatzen du, esanik ez, bere ezaugarri kimikoak, zenetan ez duela korrekzionatzen beste elementuekin. Eta horregatik deitzen dira gas nobleak edo gas inerteak, nolabait. Gero beste bat daukagu, beste hementxe erdian daukagun bloke honetan dauden elementuak, deitzen dira transizio metalak. Metalak dira, batzuk izatez, metalak izateaz gain dira magnetikoak, nikel, kobalto edo burdinaren kasuan gertatzen den bezala, eta hauek daukaten ezaugarriak dira D elektroiak okupatzen ari direla, eta D elektroiak dira neurri handi batean azkeneko elektroaren ezaugarriak. Orduan, transizio metal honetan, besteekin gertatzen zaigu bezala, baina daukaten ezaugarriak dira D elektroiak okupatzen hasten direla. Eta, azkenik, daukagu, transizio metal honen barruan sartu inditzakeguna, baina talde berezi bezala kontziatu ditzakegunak dira lantanidoak eta aktinidoak. Metxe hauden bi hilara hauek. Lehenengoak, lantanidoak deitzen dira, zelen eta lehenengo elementua lantano dalako. Eta urrengo hilaran daudenak aktinidoa deitzen dira, aktinioa dugulako lehenengoa. Zein daukaten ezaugarri bitxia? Hemen FL azpigeruza okupatzen hasten dala, eta horrek ere ematen dituela bere ezaugarri kimiko bereziak eta interesanteak. Orduan, taula periodiko honetan duen erabilgarritasuna, zer esanik ez taula periodikoa oso erabilgarria da, eta ez bakarrik kimikan, baita fizikan erabiltzen da, materialen fizikan lan egiten duten entzat erabiltzen dute, eta oso leku txiki batean eskematikoki sartzen ditugu, gaur egun ezagutzen ditugun elementu guztiak, eta gainera ordenatu daude, era berezi batean, ze bakarrik begiratuta zein lekutan dauden, aztergen ezaken eta jakin dezakegu zein den elementu horrek daukan ezaugarri kimikoak edo ezaugarri fisikoak. Horrekatik dira horren erabilgarria. Aipagarria da, gaur egun ezagutzen ditugun elementuak direla 118, hementxe dagoen bezala. Izatez, erraturik ez banago, orain dela gutxi eroa aurkitu inda besteren bat. Zer esanik ez, hementxe dauden azkeneko elementuak dira
ezegonkorrak dira, artifizialak dira, bakarrik laborategian sortzen dira, eta honek daukaten bizi denbora da oso txikia, zenen eta zenbat eta elektroi gehiago izan, honek daukaten bizi denbora edo ez egonkortasuna handiagoa dalako, askoz ere ez egonkorragoak direla. Orduan, hause dugu taula periodikoaren ezaugarriak, nola hasierako Mendeleeven ideia jarraituz, pisuarekin ordenatuta, badago bere elementuen ezaugarri kimikoetan, badago halako periodizitatea, eta periodizitate hori ulertzeko elementuek daukaten ezaugarri edo konfigurazio elektronikoan oinarritu behar gara, eta zer esanik ez oso erabilgarria dugu, era simple eta arin batean jakiteko zeintzuk izan diteken gutxi gora berako elementuen propietate kimikoak.